Hiriko gazte adierazpenek Bilboko kaleak hartuko dituzte. Eltzear dago Jetlag Festaren 3. edizioa. Aurten jaialdiak azentu aleman nabaria izango du. Begirada guztiak Berlineko hiriburuan eta bere espazio publikoaren erabileran jarriko dira. No era una idea. Ideia etzen Berlin eta Bilbo alderatzea. Bere osotasunean hartzen dugu Berlin, guk era honetan ikusten dugu eta Bilbo beste honetan. Bertokoek kontatuko dute nola ikusten duten euren hiria. Letizia Oruek Berlin Meets Bilbao proiektua koordinatzen du. Ekimen honek bi hiriburuak elkartuko ditu moda eta joeren bitartez. Niretzat Berlin Europako hiririk interesgarriena da egun. Bertan aske sentitzen zara oraindik eta nabaria da gauza asko egiteke daudela. Ez da moda hiriburu bat, baina Berlinen arima definitzen duen gauza oso interesgarria dauka. Hau da, bakoitzak bere estilo propioa sortzen duela, bigarren eskuko jantziekin. Berlin Meets Bilbaok desfile bat eta bideo instalazio bat erakutsiko ditu. Bertan, UDK Berlineko eskola ospetsuenetako 5 diseinatzaileren testigantzak eta bildumak zabalduko dira. Es un documental, pero también tiene una parte dokumentala, baina alde poetikoa ere badauka. Irudia nahikotxo zaindu dugu. Nire ustez interesgarria da gazteek Berlini buruz duten ikuspuntu orokorra ezagutzeko aukera ematen duelako. Denda immersiboa proiektuan 25 pertsona garraiatuko dira virtualki Berlinera, Urban Reaction Research Lab kolektiboaren eskutik. Instalazio bat da eta bisitariak hainbat lokalizaziotan sartzeko aukera izango du, 360 gradutan eginiko proiektzioi esker, eta baita denda barruan gehitu dugun ikusentzunezko edukia dela medio ere. Berlineko jende gazteak egiten duenaren berri izatea da asmoa, euren hiri esperientziak, egiten dituzten kirolak, musikak edo arteak jasotzea, eta eraberean, bertatik inspirazio hartzea eta hirira joateko gonbita egitea. Jetlag Fest jaialdiak freestyle modalitateko patinatzailerik onenetarikoak bilduko ditu. Besteak beste, Yuri Botello eta Borja Fernandez. Akrobaziak, biraketak eta ezinezkoak diruditen mugimenduak gerturatuko ditu rollerblading erakundeak. Vamos a intentar hacer como una performance. Performance bat egingo dugu. Musika ekipo batekin eta gaueko argiztapenarekin. Kirol mota honetako estetika indartzen saiatuko gara, jendeak goza dezan. Patinatzaile bilbotarrak munduko hainbat tokitara bidaiatu du bere estiloa hobetzeko asmotan. Estatu Batuetan bizi izan da urtebetez eta bertan trikimailurik basatienak ikasi ditu. Arrapalak, jauziak, barandak, zintarriak, irristaketak, airean eginiko zilipurdiak, patinaje mota honetan gura duzuna egiten duzu eta zure estiloan. Nire ustez, norberarentzat patinatzen da. Gustuko dugulako eta azkenean bidaiatzeko modu bat da. Jendea ezagutu eta esperientziak izateko, surfa edo snowa bezalakoa da, bizitza estilo bat. Patinatzen duzunean, dena azten duzu. Edon hori gomendatzen dio sentsazio hori, izugarria baita. Esku hartzeak, moda, teknologia berriak, musika, arte eszenikoak, 30 ekintza baino gehiago burutuko dira itsasadarreko alde bietan, Euskalduna Zubiazpian, urriaren 15-tik 17-ra.